labios me han hablado, 35 es su edad. Yo me temo que estoy borracho. Ara, hemen pertsona bat. Kaixo, egunon. Kaixo, egunon bai. Egunon, ni Mikel zu. Ni Josu Arraiz, bai. Josu Arraiz, gustu askotarako. Berdin. Sanduzelai ezagutzen nabil gaur, auzoari buruz gauza jakin nahien. Zer kontatu aldizut. Bai. Bueno, Sanduzelai, non gaude zehazki ze Iruñako partetan? Bueno, hau nahiko auzo ez ezaguna da, ez? Batez ere kanpoko jendearentzat, seguro nago, Donostitik, Bilbotik, Gasteizik datorren jendea, mendik sartzen dela Iruñera. Baina geratu ez, pasalekua da, geralekua ez ordea. Orduan nahiko ez ezaguna. Ni hemendik sartu izan du, nahiz, Iruñera etortzelakoan. Hori da, baina ezagutu beharra da ez. Eta Iruñeko jendearentzat ez pentsa. Hala ere, baditugu hemen gauza importanteak. Gauza importanteak dazkazue. Adibidez zein, Josu? Adibidez, tren geltokia, badago hemen auzoan. Hortxe, badugu hilerria. Eta auzoaren mugan badugu Iruñeko espetxea. Horrek esan nahi du, momentu batean ala bestean, Iruñeko mundu guztia hemendik pasako dela. Garrantzi handia daka. Oso txikia da, Iruñeko beste auzo batzuekin konparaturik, baina, bueno, historikoa da. Hemen ikusten dituzun etxe hauek, 50 urte inguru badituzte, hortaz ez da auzo berria. Ez da berria. Eta nortasun handiko auzoa da. Nortasun handiko auzoa. Harrera auzoa izan da, sorreratik bertatik. Ona 70ko hamarkadatan, kanpotik jende asko etorri zen, ona biztanleen erdia edo Nafarroako herrietatik, baina baita estatuko beste puntu batzuetatik, eta azken urteotan mundu osotik etorri zaizkigu auzokideak ditugu hemen, eta oraindik beste gauza bat ere okurritu egin zait, eta da, Iruña herriko meskita handienare badugula hemen auzoa. Bai? Pixat, integrazioa auzo ere bada orduan. Hemengo jende oso hemengo sentitzen da, eta hemen auzoan bizitza egiten du, eta mugimendua ere badago. Esan dezakegu herri txiki bat izan daitekela Iruñaren barrenean. Hori da. Auzo internazionala, beraz. Hori da. Hizkuntza pila bat entzun dezakezu hemen. Bai, hizkuntza asko. Europa ekialdeko hizkuntzak, Rusiera, Rumaniera, Bulgariera, gero Arabiera, esan dugu mezkita, baina baita Amazik edo bere-berea ere, entzun daiteke, Asiakoak, Txinera, euskera ere entzuten da. Euskera ere, bai. Iketak izan den zehazki kalkuloa, baina 1000tik gora euskaldun ere izan gaitezke hemen auzo honetan. Ondo jakitea. Euskaraz ere moldatua zara, bere-berez baldin badakizu. Euskaraz ere moldatua zara. Josu, euskerakin jarraituta, Sanduzelai izena euskalduna da, eta nun jatorria edo... Nahiko gardena dela izena esango nuke, ez? Sandua, garai hartako Iruñeko euskaran, sandua da zaintua edo santua. Santua. Eta zelaia, bistan da, ez? Orduan dokumentatua dago hemen 13. mendean, bazegoela ermita bat, eta ermita hori zaindu bati dedikatua edo, ez dakitena bada, ze zaindua zen, ez? Hori da. Gero, denborarekin bai, 16. mendean edo, San Jorgeri dedikatutako ermita bat bazegoela, eta hortik dator gaztelaniako izena, San Jorge eta Sanduzelai. Beraz, Sanduzelai euskeraz da, eta gaztelanian bertsioa da San Jorge. Eta hemengo festak dira San Jorge egunaren inguruan, apirilaren 23 da San Jorge, normalean gertuen tokatzen den asteburuan. Iruñeko lehenbiziko festak, ospatu egiten direnak. Apirilean, San Jorgeko egunean hemen izaten dira jaiak. Hori da. Sanduzelaiko jaiak. Sanduzelaiko jaiak. Haze gauza pila, esplikatu dizkiazen momentu gutxi. Eta gainera izen horiek nahiko amortizatuta ditugu osoan. Oso erabiliak direlako. Adibidez, orain plaza honen izena Sanduzelai plaza da. Sanduzelai ere auzoaren izena da. Hor dagoen kale baten izena, eta horrez gain, esate baterako, hor dagoen ikastetxearen izena ez asmatu. Sanduzelai. Baina San Jorgerekin berdin egiten da, ez? San Jorge da auzoaren gaztelaniako izena, baina etorbide hau ere San Jorge etorbidea da, beste ikastetxea biditugulako auzoan, San Jorge, Esan bezala, amortizatuta dago. Ez gara oso originalak izenekin. Ez dakit paketei banatzaileak etan, larri biliko. Ez dakit hori oso dotorea den, baina doktore kaleak ere baditugu. Adibidez, horko kale hori, Doktor Uder kalea da, baina 15-16 kale eta plaza inguruk dute doktore baten izena. Dr. Fleming, Dr. Gortari... Hemengo paisaje urbanoa ikusi nahi baldin baduzu, nik badakindun ikus dezakezu. Etorri nahi baldin baduzu nirekin erakutsiko dizu. Primeran.
Bueno, Josu, nola kerren nauzu, hemen Jesukriston biztak daude, ikusten da. Hemen, kasi auzoaren zati gehiena ikus dezakezu hemendik. Ah, hostia! Bai, kontu, hori da. Bai. Pues begira, hor espetxea ikus dezakezu, lehen aipatu. Gero, hortik, hor ikusten duzuna bada trenbidea. Hauxe da, Iruñera sarrera egiten duen etorbidea, oso garrantzitsua. Hemendik trafiko itzela ikus dezakezu, Zarata hemen nabaria da, ez? Eta hauxe da, Landabenera poligonora joaten den errepidea. Orduan, sarrera alde batetik, eta bestetik poligonora doan errepidea izanik, hemen kristona da trafikoa egun osoan, bai? Hemen rotonda honetan elkartu egiten dira biak. Eta hor rotonda hori berezia da zergatik. Azpitik zer ikusten da, Josu? Ba, ikusten duzunez, trafikoa goitik badoa, eta jendeak ezinbestean pasatu egin behar du behetik. Ez dago beste pasabiderik auzoko lau kuadranteak lotzen dituen rotonda da. Horregatik jende azpitik pasatzen da, ezta? Horregatik jende azpitik pasatzen da. Eta hobe izango litzateke kotxeak azpitik pasatzea? Asko zobe litzateke kotxeak azpitik pasatzea, eta hori da auzoak aspalditik daukan borroka bat, ez? Bere garaian hau lortu egin zen auzokoen borrokari esker, baina badira 40 urte. Eta denbora asko pasa da, eta orain bestelako soluzioak nahi ditugu, ez? Orain trafiko asko dago, eta horregatik. Orain gustatuko litzaiguke beste modu batean antolatua egotea, hau. Ondo jakitea. Bueno, eskarrik asko bihotze, Josu, auzoari buruz hainbeste informazio esplikatzegatik. Bueno, hobeto poste naiz. Zer ikasi baldin baduzu auzoaren inguruan. Eskarrik asko, Josu.